Los habéis lujo, lan asko deu, documenta señora Bechuten, ikerketa asko, bosturte ingeru, ikerketak, documenta señora Esberdinik, leku Esberdinetan ukusitxe, untxe urte bi, atagoan libru hori Gernika de Ristofen, oin urte bi bai, William Smallwood, agur txiki, Juanjo Mintegin laguntzagaz, atagoan beste liburu bat, eta horre liburu biziak eusia asko argitzen dugez. Lehen eskuteta edo guzurrek izan direnak, zelan guzurrek izan diren, ez da? Eta oin deku hori memoria dela berra, Jose Iturriarena, eta horretek eusia asko, ba, maigan egin nintzen deuz, eh? Bueno, pues decir que eso, que hasta ahora se han escondido muchas cosas, se ha hablado a medias, en la época franquista se tuvo mucho miedo de hablar del bombardeo de Gernika, porque podía haber represalias, y quien escribió sobre el bombardeo, la mayoría, tenían un sesgo de querer tapar, olvidar y no decir toda la verdad y también mentir. Pero los estudios que se han hecho estos últimos años y en estos últimos dos años, sobre todo lo que ha salido a la luz, debido al trabajo de Xavier, Juanjo Mintegui, que está ahí también, de Gurchiki, que estuvo en el año 70 o 71 en Gernika, haciendo esas entrevistas, eso se han aclarado muchas cosas de números y de lo que ocurrió realmente en Gernika, ¿no? Y es bueno, y yo lo que digo, y nosotros en Gernika lo que decimos durante muchos años, es que no hay que olvidar. Y por eso, en la celebración del aniversario del bombardeo, cada 26 de abril, organizamos durante muchos años, por parte del ayuntamiento y diferentes grupos culturales y sociales de Gernika, actividades que fomentan la cultura, la formación, el recuerdo, en favor de la paz, en favor de la defensa de los derechos humanos. Y el pueblo de Gernika ha tomado esa línea, yo creo que siempre seguirá en esa línea, pero sin olvidar. Bueno, va a estar ahí, que es que es con Zeni Pañogueto, Xavier Rey, que también Goyogana Jaunak, va a explicar con los dioses. Es que es con Torres Ailaco, eta es que es con Bebay, Gomía Penau, en Yostezuela con Xavier, eta Gernika Coudala, Tabaque Museua, eta Gernikako bombardaketaren inguruan antolatuko diran, antolatzen dituzuen eta ingo diran, burutuko diran ekintza honetan parte hartzeko eskatu uste zuelako. Bueno, niri ez dakit tokatzen hemen hoti eta hemen berbaitzien, nik ez emat ingotena memoriaren inguruan egin izan dan lana orokorrian pizkatxu bat goraipatu, bere balizuak erakutzi eta gero Xabierren lana apur bat aurkeztu. Gerra Espainian edo Euskal Herrian, bogota mazizan izan zen gerra kontabizien da era mila eratara. Eta horren ganean dagozan liburuak, beteko leukie gela hau eta honen antzeko asko eta asko. Idatzi da asko, da idatzi da sarretzen, ba, era askotara. Ondo, ezain ondo, txarto, batzuen ikuspegizea honestuz, beste batzuetan bestiena gitxietziz, danetara inizien da. Eta horrein dino asko ateratzen da. Urtero argitaratzen dira hainbat eta hainbat liburu, da horrek esan nahi dau, gauzak bi izan nahi ditu. Batetik, ez da labola dana esan da, eta bestetik, jakitxiko gogua, ba, ez dakit inoiz baina amdizegoa dan, baina hor daola. Eta
honetan deutzagunok historia argitzen edo zabaltzen edo erakusten edo honetan dibizigarien obintzat badaukagula zer egina eta da zati baterako bai bintzat. Baina, kasu honetan, aipatu nahi dudana eta ona ekar gaituna ez da besterik memoria baino. Memoria, historia horren zati bata eta ez beti historiarekin ondo konpondu izen dana. Memoria indaiteke, historia indaiteke modura erabiltzera, ondo edo txarto. Zarri inizen da, oker, zarri inizen da, basando da modura, alderdi batzuk hobestuz, eta beste batzuk itxitziz, beste batzuk isilduz, eta hori, bueno, zarritzen sufriu enbiarri zen dugu. Zuhari jonez, eta kasu, gehorko kasua da horretariko bat, badira serio indiako memoria liburuak, serio hartutako memoriak, serio hartutako oroitzapenak, eta balezio duzkuenak, zazoretan, urtearetan, gerraretan gertauzana argitzeko. Eta beti damutuko zaku kontezu, aurretik honetan ez aztia. Asko inizien da, baina asko da behitzeko, eta asko gelditzuko da kontezu, ezin da, urtiak aurrera duia zelako, eta gertakizunarek bizizan ebesan asko eta asko, ja ez da uzelako gure artean, eta laster gitxio izango dira zelako. Baina konta nahi du baita be, nondi datorren hau edo bintzat memori historikoaren movimentu hau edo, zehon digun. Esan dut gerra kontezien dela era askotara. Baina hor badoz, iru momentu edo, iru mugarri edo esan ditxek ezenak gerraren historiaren ganean. Bata da, gerran bertan konta bizen zana, eta sarritxan izen zana batzuk bestien kontra eitzeko erabili izen zan gerra, edo erabili izen zan historia. Gero, etorrezan beste momentu bat, baina historia gile profesionalak edo indako historia, eta azkarengo urtietan sortu izen da memoriaren grina edo memoriaren nahia edo orduko testigantzak beste erabatera jasotzeko modu bat eta gogo bat. Honek dauko baita be, pertsonen bizitzarekin zer ikusi zen. Aziera-azieran egin izen zen gerra, edo aziera-azieran egin izen zen historia, protagonistak eurak egin jako historia bat izen zen. Zando da modura alkarreri leporatzeko, edo alkarreri erasotzeko, edo norberaren arrazoiak erakusteko historia. Gero bestia izen zen, apur bat kanpoko jentia egin jakoa, eta gaur reunian dator, ez parte hartu ebenak, ez badabe parte hartu ebenen lobak eginako, esan daigun lobak eginako, eta kasu honetan argi ikusten da. Memoria honek jaso dituena, gerra aretan protagonista izan zeanen lobo batek jaso ditu, eta memoriak dira, gerra aretan parte hartu eban lekuko baten oroitzapenak. Ikusten da, bueno, konta dutzu da modura, gerra beste modu bat dela, desan nahi da baita ere, baita be, memoriak daren garrantzia. Memoria beti da parzialak, edo behintzat ikuspegi batetik egin jakuek. Hau da, testigo batek, momentu horretan ikusten dabena, ikusten daben erara, eta gero kontatzen daben erara. Zinzelua badira, benetakoa badira, egitan esan dakoa badira, baliokoa dira. Dez bakar baliokoak, zinbestekoak dira. Zinbestekoa dira, historia gilerik onenak, paperik dokumentorik gehien ikusita be, ez duelako ikusiko zuzenian ikusi zuen pertsona batek, ikusiko da ben, erara, edo kontako da, ikusi, gertakizunak ikusi zituen pertsona batek ikusi zuen erara. Eta, liburu honetan, liburu, akaso batzuetan txikiak dianak, eta akaso, kasu honetan modura, orrialde askorik ez dutenak, baina, mamina eta zeresana asko dabenak dira. Diralako zuzeneko lekukotzak, eta diralako benetako lekukotzak, eta diralako gertauzana, gertauzan bestian ikusi eta kontatzen dianak. Horraitzik dira beste iturri bat gerra ezagutzeko, iturri zuzena, iturri benetakoa kasu honetan, eta
guri edo nire edo historiagileari balizoko izango jakienak eta balizoko izen berle jakienak. Beste kontu batak gero erabiltzen badira ala ez. Baina nik uste ezinbestekoa da. Hau zan da, ba, irlo berba gura neuko zekin Xabier Irujo hori buruz. Xabier Irujo, Irujo da, esan besterik ez dago, eta horrek zan nahi dau, ba, geldirik egoteko ez dala. Eta, ba, liburu bat baino nahi zago dituna bi idatzi eta biren lekuan lau, eta lau, neiko espadira sortzi. Da, ez dinot, hau, ez da gini loara botatziaren espadabe, hau da, evidentzi zientifiko konproba daiteken bat. Ez da izango urterik idako amarra urtian edo, ba, pare bat liburu edo iru ataraz dituenik. Eta, hau da bat, hona ez batera, lehen etorritxe batera egin juzte beste baten parte hartzeko, eta horreaz batera beste pare bat daukuz buruan, seguru. Xabier Irujok, egin izen da bena da, kasu honetan eta onain arte egin izen da benien historia, da, hartu dana, horren ganean edo gertakizun baten ganean idatzita eta esateko daben dokumentazio guztia, eta hori guzti hori landu, eta horrek horren emaitza papereratu. Ematen dau hori danak enberleukila, baina egizan danak ez da betzen hori. Normalian egitzen dana da hartu komunizakuna eta beste guztizak bazterrian egitzen. Xabier ez da horretarikoa, Xabier da, baina ikusteri besterik ez dago, ba, Gernikako bombardaketari buruz idatzi da behin diburua, ja ez dakitzen badaren edizinioa doela, eta edizinio bakotxean gehitzen dituzela, beste berrota hamar edo egun horri. Eta ez da besterik horraitzi baino. Agertzen dania iturri barri bat, hori agortu arte landuko dau eta horren ondorioak papereratuko ditu. Beti, ondo zehaztuta, ondo alderatuta eta bidamodura aztertuta. Horraitzik, liburu hau, Jose Iturriaren memoriak, guretzat opari bata, batetik, lekuko zuzen baten memoria dialako, baina bestetik lekuko zuzen baten memoriak onduen lantzeko edo apraposena eristen jatelako dela ba, landu dituena, hau da Xabier Irujo. Bueno, ez naz luzatuko gehiago horiek, ze Xabier seguru ni peinok eusa hobiak dituen esateko, eta besterik ez lehen zan dutxu dena, eskerrik asko gonbidapena etxik, eta eskerrik asko etorri zari.